Ongi etorri ekoizpenduina kontsumo herrikoia saiora. Ni Xabi naiz eta hemen gaude Azpitin, elikagunean. Posible da ongi jan eta inguruari on egitea. Hori frogatzen laguntzeko 4 laguni jarri diegu erronka. Biolur nekazaritza ekologikoa sustatzen duen elkartetik. Gaurkoan gurean, Onitza Enbeita eta Ane Gorosabel ditugu. Goazen beraiek ezagutzera. Ni Onitza Enbeita maguregin naz, berez niri gustatzen zait esatea bertsolaria naizela, ze bizitza osoan hori izan naiz, gero zirkustantzialki gauza asko egin ditut, kasetaria naizela esaten duen titulu badaukat, eta oso jende gutxik daki, baina ni baserritarra naiz jaiotzez, orduan beti esaten dut ideologiaz naizela baserritarra, iruditzen zaidalako baserrian jaio eta bizi izan garenok bizitzaren zikloa ulertzeko beste modu badaukagula. Eta gaur egun, azkenengo 8 bat urtetatik ona, baserritar ekoizlea eta saltzailea ere bai. Kaixo Onitza, ze moduz? Ondo hementxe, ia zer egiten dugun gaur. Oso ondo. Bueno, azalduko dizut gaurko erronka zein dan, ze plater prestatuko duen. Zurituko zaizun platera izango da brokoli kuskusa. Bueno, saiatu gara. Nola ikusten duzun, lehen nago indagazun. Ez, brokolia nahiko sota kaballorrei prestatu izan dut nik egia esan, baina saiatuko gara. Oso ondo. Lehen nik eta baina egingo duguna da, produktuak aukeratu. Ikusten duzu, produktu batzuk bikoiztuta dela, errepikatuta dela. Orduan aukeratu behar duzu, zure ustez, bertako produktu ekologikoa dena. Bueno, nik uste brokoli hauetako bat izan behar dela, ezta alde batetik plastikorik ez daukalako, eta bestetik imperfektuak direlako. Adibidez honek ikusten da mosketa batzuk dituela, zati batzuk falta zaizkiola, hau konfiantzazkoa da. Perfekzioaren kontra. Piskat. Nik badakitzen bat kostatzen den gauza perfektuak lortzi, eta inoz ez dire perfektuak, orduan perfektua, fuera. Nik uste dut hau izango dela hemengoa, edo hurbilekoa. Erremolatzaren kasuan, egin gabea, horrela gure erara egin dezakegu. Eta gero ospinaren kasuan, hau hartuko dugu, euskaraz dago etiketatuta, orduan hau gaztelania, suposatzen dut, hurbilagotik datorrela, beti ez da seinale hori izaten, baina hori nik 3 hauek aukeratuko nituzke maitik. Beste guztia banaka dago, ez? Oliba banaka dago. Nik uste nahiko ondo, nahiko. Hala eta guztizera nahi dituko jo, aberbeak zesaten duen. Neu Ane Gorosabel monjenaz, Bergarako Elkoro baserrixan nekazari lanetan nabile azkenengo 9 urtetan, eta batez be barazkixak ekoizten ditut. Tarteka sagasumua be itxen dut, eta oiotxo batzuk be badauzkat. Apa, bikote. Apa, kaixo, Ane. Egunon. Ondo hementxe, ia asmatu dugun edo? Bai, oso ondo ibili zara. Baina, ixe, zeu abantaia daukazu, ez? Ibiltzen za hortuen, baitxabe? Bai, pizkat, eguki Iruaizpon artean daukagu proiektu txiki bat, handitzen doana denborarekin, eta hori astelenetan Gernikako azokan egoten gara, etxeko generoarekin. Abitu, eta zelan, Gernikako azokan, badabile... Nik uste dut eskaparate polita dela inguruan zer ekoizten den, eta lehen sektorea nola dagoen erakusten duen eskaparate polita dela. Adin kontuak eta presio kontuak eta gauza asko ikusten dira hor. Beitu, bai, inoiz irakurri dut zeure artikulun bat, ebendara asan bueltan, ez da, asan presizioan bueltan, eta... Bakizu mikrofono daukagunok, abantaila daukagu gure erosleen gainetik, baina egia da presioarena oso gaizki daramadan gauza bat dela, ez? Iruditzen zaidalako regateoan eta dabilen jende horrek ez duela errespetatzen guztionen atzean dagoen lana. Regateoan eta presizioana zela atara da, gure konotzuen kontau, zela aurreko urtien Bizkaia eta Gipuzkoako 11 hortu proiektuk ikerketa bat atara dugun, nun gure helburua zen produktu batzun presio erreala kalkulatzea, ez? Ondoriotako bat izen da, 10 labore produktu desberdin aukeratu genitxun, eta zelan presio kostuan azpitik gabitzen saltzen, ez? Nola posible, ez? Azkenean dirua galtzen ari da, ez? Hor?
Bai, hoxe da atara dugune, konklusiotako bat, eta, hortxe gabiz pixkatu oine lanketa egiten, eta gizarteratzen galdera hori, ez? Momentuz gain presio esan digun galera hori guke asumitzen dugu gure lanarekin, orduan, oin pixkatu gure erronka hori da, ez? Gizarteratzea eta pixka planteatzea zeinek asumiru beharko leuken gain kostu hori, ez? Gure helburua ez da ondorixo horrekin produktuen presioa igotzea, baizik eta sinisten dugu ekoizpen duin batek kontsumo herrikoi bat ekarriko dabela. Baina esate baterako praktikara joan da, hemen daukagun brokoli honek zenbat balio beharko luke eta zenbat balio du gaur egune erostera doan batentzat. Gaurzuko aldatu ditugun brokolixak, elkoro baserritxik datoz, eta bere salmenta zuzenan presioa, 4 euro kilokoa baldin badabe, bere presio koste reala 5,54 eurokoa litzake. Euska dago, bai. Orduan jendeak suposatu behar du supermerkatura doanean, ari dela merke ordaintzen, baina norbait ari dela oso gutxi kobratzen egin duen lana, ez? Hori da asumitu behar duguna. Hori da. Azkenengo urtietan ikusten gabitzena da, zoritxarrez, 7-8 urte lanian dabien gentiak, zela dabien eren proiektuak bertan bera lagatzen, ez? Prekaridadetik, prekariedade ekonomikotik urtetzia, oso gatxa dalako. Eta zelabait gain kostu hori gure bizkarren gainean asumitzen gabizelako. Gauza asko aipatu ditugu, baina gaurko gure erronka sukaldera joatea, honitza, beraz, guazen. Guazen ba. Honitza, hemen gabeia sukaldean, hasi berko du lanean, hemen, aurreko mantala. Eta honitza, erregistro askotan ikusi zaitugu, bertsolaritzan, kazetaritzan ere bai, sukaldean zen moduz? Egi esateko ez ondo egi. Ez diodalako behar gaina denbora eskaintzen. Bestela, nik egiten ditudan gauza guztiak nahiko amamaren estilora egiten ditut. Ez dut erabiltzen ez oia espres, ez olako mobidarik, baina oso denbora gutxi hartzen duzu kalderako. Ituzu alare, ez? Plater batzuk, beste plater izarrako esaten da, zure zein dia? Nire plater izarra azken aldian askotan edo egin dudana jendeari erakusteko moduak daudela asagorria sukaldatzeko, egiten dute lombardarekin olako krema bat, oso ondo ateratzen zaidana, eta bestela, nik beti pentsatu dut nire barrunak munduko honenak direla. Ez dakit bestek zer esango dute, baina nik beti hori pentsatu dut. Egia da, batez ere, azken boladan, ez dudala nire egunero sukaldatzeko astirik izaten, eta orduan, normalean amaren supermerkatutik edo tiratzen dut, baina bestela denbora daukadanean eta asteburuetan eta saiatzen naiz. Saiatzen naiz sukaldatzen eta saiatzen naiz ikasten guk ekoizten ditugun produktu horrekin zer egin daitekeen. Honitza, oain lanean jarriko zaitugu, bale? Esan bezala brokoli kuskusa daukau, eta gero, egingo duguna azagorria eta labanakin xerra aldan mehetan moztuko dugu, brokolia eta erremolatxa egingo ditu birrindu, brokoli birrinduarekin egingo duguna da zartagitik pasa pixkat, bale? Gorrintasun hori kentzeko. Ez da horren beharrezkoa berez, baina, bazpare pasatu bat emango diogu, eta hori izango da, oinarri horiekin gero montatuko gure kuskusa edo gure kasi gentzala bat. Oso ondo? Oso ondo, honitza bakarrik usten zaitu, bale? Edo zer dala, bakizu, kaso egin, bale? Venga, Ederto, fidatzen bazara, zoragarri. Garte. Honitza hacemos dena ongi, ez? Joder. Nik uste baietz. Oso elegante, Oso autore da. Lan fina, bai. Haure beharko dugu, ez? Tartaia. Dinonik. Falta ezaguna da, brokolia oliotan pixkat gorritu egingo dugu, askar, ez da hogei egin beharrik. Eta gero, platera montatu egingo dugu. Baina zartagia horreztugu jarri behar? Ez, hemen elikagunea modernoa geha. Hemen da osuak, hemen 3 zu dazkau, hemen jarriko du. Orduan mosten ibili gara suaren gainean? Bai, parte honetan dago osua, eta parte honetan, ez dago ezer berez, baina, modernoa. Azpeititu. Bai.
Hori da hemen etxien bezala. Txera, guztiena jarriko du. Ja, salata entzuten da. Bai. Eta hartu brokolia, bota gainera. Holan, Bai, hartu nahi mazu kutsara bat. Jak hemen dauden ez da. Bai, hori da. Dena. Bai, beno, eta... Oso ondo nintza, honek parea minutu eduki horrelaxe, eta gero ja faltako dena platera montatzea, bale? Bakarrik utziko zaitut, hanen bila joango naiz, eta bitartean arrukatzen ez dut. Ni bakarrik arriskuaren aurrean. Bai, hori da. Konfiantza Orain arte handia ondo egin dezu, orduan nik uste dut, ja ondo bukatuko dela, bale? Kea ateratzen bada edo etorri. Oso ondo, ja, agur. Nik uste dut hau badagoela, orduan onintza style. Ez da inzaila, zebeste dena gordinik denez, ja, kuidauz. Hau da brokoliaren bihotza, oso jente gutxik dakiguna jan egin daitekela. Ospina por bat. Nik uste itxura hona daukala. Hemen daukazue labortz bana. Eskerrik asko. Eta hau da zuaren froga edo. Ia zelan gelditu den. Itxura ona. Zintzoki uste dut plater ona atera zaigula. Ez didate komplikazio niri jarri, eskerrik asko. Pixka nahaztu ingo dugu, ala? Bai, olioa eta dena gainean izango du, orduan holan pixkat etxeko moduan. Izan oso ona da. Esango nuke azagorri gaina freskotasuna ematen diola eta oso oso. Sasoiko produktuekin gainera, ez da? Bai, hori da. Nuri bereziki udazkeneko produktuak asko gustatzen jaten, ez? Udakoak barik, Bai. asakidana, porrua, kalabazie, udazkenak emate osku... Bai, askotan gaina joera hori da, ez? Udan, igual gehiago kontsumitzen dira barazki igual, ez da, ohitu ongo delako edo. Baina gero neguan, kiston aniztasuna dago eta izan gauza pila bat egitea da gau, bai. Badago mito hori, ez? Neguan ez dagoela baratzetan ez zer, eta azkenean ez da egia. Kontua da jakitea desberdin prestatzen zebestela, brokolia, salorea, roman, dena prestatuko nuke berdin. Nire burua harritzera iritsi naiz konturatzean zenbat gustatu zaidan plater hori, ez? Ni normalean denetarik jaten dut, baina barazki gordinekin eta esango dugu maniatika samarra naizela. Ensaladak eta jaten ditut, baina segun ze barazki gordinik kosta egiten zait. Eta ikustea brokolia gehiegi egin gabe, eta erabili ditugun erremolatza edo bestea zagorria gordinik handitugu eta brokoliaren bihotza ere bai, eta oso ondo sartu zaizkit, oso zapore aldetik oso gozoak egin zaizkit. Hemen egin beharrekoak egin ditugu, honitza azken puntua eman nahi badiozu. Oso simple esan dugunetik abiatuta, ez dagoela ez dakitzelako gauza exotikoak erosi beharrik. Euskal Herriko baratzetan daukagula dena, jaki desberdinak eta gozoak egiteko. Mezu honekin uzten dugu, eskerrik asko, Ane, eskerrik asko honitza, eta etxekoei hurrengora arte. Agur. Agur.